Tartalo eta artzaina. Behin batean, Araba aldean, artzain bat bizi zen, Peru Armentia izenekoa. Peruri, mendian ardi bat galdu zitzaion eta haren bila joan zen. Azkenean, baso baten ondoan aurkitu zuen. Ardia aurkitu zuenean, begi bakarreko erraldoi ikaragarri bat agertu zen, Tartalo zuen izena. Tartalok Peru eta ardia lepoan hartu eta bere bizilekura eraman zituen. Erraldoiaren etxea mendiko haitzulo handi bat zen. Haitzulora sartu ondoren, Tartalok Peruren ardia hil eta sutan erretzen ipini zuen, afaltzeko asmoz. Afaria bukatu zuenean, Tartalok Peru bere esku artean hartu eta honela esan zion barrezka. Ja, ja, zure ardia jandut eta oso goxoa izan da. Bihar zu jango zaitut bazkaltzeko, ja, ja, ja. Ondoren Tartalo lurrean etzan eta lo geratu zen. Baina atearen ondoan zegoen, Peruk ihes egin nahi bazuen berehala entzuteko. Erraldoiak oso ondo entzuten baitzuen. Artzain gaixoa zeharo ikaratuta gelditu zen. Biharamunean Tartalok jango zuen, ezer egiten ez bazuen behintzat. Baina zer egin zezakeen berak handik irteteko? Haitzulo hartan, sutondoan, burdin luze bat zegoen, erraldoiak haragia erretzeko erabiltzen zuena. Peruri ideia bat bururatu zitzaion. Burdina sutan ipini zuen eta garren beroaz gori-gori jarri zen berehala. Ondoren, isil-isilik Tartalo lo zegoen tokira joan zen, burdin goria eskuan zeukala. Eta bere indar guztiekin, tzaust! Begian sartu zion burdin goria erraldoiari min ikaragarria eginez. Tartalo minez, oihuka eta deiadarka hasi zen. Artzainak bere begi bakarra errea zion eta ezin zuen ezer ikusi. Itsu gelditua zen. Bitartean Peruk korrika ihes egin zuen kobazulotik. Itxututa zegoen arren, erraldoia artzainaren pauso hotsen atzetik abiatu zen korrika eta horroaka, Peru harrapatu nahian. Tartalok eraztun magiko bat zeukan eta halako batean, Peruri botazion hau esanez. Hor doakizu, orain bai harrapatuko zaitu dela ikusiko duzu. Eta eraztun magikoa Peruren eskuraino joan zen, han gogor sartuta geldituz. Kentzeko indar handia egin arren, Peruk ezin zuen eraztuna atzamarretik kendu, eta gainera, eraztunak hitz egiten zekienez, honela esaten hasi zen ozenki. Hemenago, hemenago! Tartalori Peru nondik nora zebilen erakutsiz. Korrika zebiltzan biak, Tartalo Peruren atzetik, eta halako batean, amildegi baten ondora heldu zen gure artzaina, aurrerago joan ezinik. Atzetik erraldoia zetorkion, eraztunaren bozak bidea erakutsita. Bere burua ia galdurik ikusiz, Peruk eraztunari gogor tiraka atzetik ateratzea lortu zuen. Ondoren amildegira bota zuen. Eraztunak hemenago, hemenago, segitzen zuen esaten. Tartalo eraztunaren ahotsari jarraituz eta itxuka zebilen ez gero, amildegia ikusi ez eta bertan behera erori zen, haitzen kontra kolpe handia hartuz. Erraldoi gaiztoa hantxe gelditu zen hilda, eta Peru Armentia, Arabako artzaina, onik irten zen handik, bere bizitza salbaturik. Eta hau alabazan sardadila kalabazan, eta irten dadila Gasteizko plazan. Eta ipuin hau gustuko izan baduzu, emaiozu like bat, eta arpidetu zaitez gure kanalera. Antzeko beste ipuinen jakinarazpenak ere jasotzeko. Mila esker!